Apa, gaur, tarteak eta zuzenerdiak ikusiko ditugu. Hau, bideo bitan banandu dut, lehenengoan ikusiko ditugu kakoak eta kortxeteak eta hori dana, eta bigarrenan nola kalkulatzen den X. Bideo hau, bigarrena baino nahiko luzeago geratu da, ez dakit 17 minutu edo, baina uste dut, azalduko dudan guztia bertan ondo sartuta dagoela. Hau esan da, zer dira tarteak eta zer dira zuzenerdiak? Bueno, pentsa dezagun adibide bat. X gehi bi bardin bost. Zenbat da X? 3. Ez da? Bale. Hori oso errez, baina karo, X badan 3, zer esan nahi du horrek, erantzun bakarra duela, ez da? Xek du erantzun bat, 3. Ezin da beste zenbaki bat jarri, X gehi bi bost emoteko. Orduan ez da tarte bat. Pentsatu beste gauza batean, bigarren mailako ekazioak. Ez da, bigarren mailako ekazioa nola kalkulatuko dugu? Minus B, plus minus, errokarratu eta hori dana. Zenbat erantzun izango ditu hor Xek? 2, ez da? Baina izango ditu 2 erantzun zehatz, ez du tarte bat izango. Beraz, zer da tartea? Hartu ezagun kasu bat. Nik esaten bat dizut, ze altura dute zure klaseko pertsonek? Esango duzu, Martak 1,60, Aitxolek 1,70. Hori egin dezakezu edo baita tarte batean jarri. Gitxien neurtzen duenak, neurtzen du 1,60. Gehien neurtzen duenak, neurtzen du 1,80. Ez da? Eta orduan, klasean gaurelez, 25 pertsona ez gara joango, banan esaten, zeman neurtzen duen bakoitza, pasatu zumbitu, 1,60tik 1,80. Hori da tarte bat. Zergaitik, 1,60 eta 1,80 artean, egon daiteke 1,70, 1,75, 1,72. Hori da ikusiko duguna. Nola adierazten da hori matematikoki? Horretarako gaude hemen, venga. Aldudan era praktikoenean azalduko dut hau. Azalpenak gero edorko dira, adibideekin eta hori. Orain bakarrik hartu garrantzitsuena dena. Hasiko gara tarteekin. Askoten ikusiko dugu hau, ezta? Kakoak. Nola erabiliko ditugu kakoak? Zuzen batekin eta ikusten dugu hemen, ezta? Kakoak. Kakoak jartzen dira horrela. Borobil moduan, borobil irekin moduan. Atik bera. Zer esan dugu horrek? Xen balioa doala atik bera. Baina A eta B ez dira sartzen barruan. Lasai ikusiko dugu aurrerago. Hau honela jartzen da ere. Ez ikaratu, normala da. Lehenengoko partea, hau beti jartzen da horrela. Bakarrik esan nahi du X erabiliko dugula referentzi modura. Hau da, hemen X tarte hau bada, esan duguna, nondik nora doa X bada A baino handiagoa eta B baino txikiagoa, ezta? Hori da jarriko duguna hemen. X da A baino handiagoa eta B baino txikiagoa. Errepasatu pizka bat hau behar bat duzu, ez da zer den handiago, zer den txikiago, eta listo. Kakoekin. Agertu daiteke bebai, kortxeteekin. Jartzen dut zuzen bat, baina orain kortxeteak ditugunez ez dugu borobil bat jarriko, marra bat baizik. Marra horrek esan nahi du A eta B ere Xen balioak izan daitezkela, orduan X doa emetik, ona lehen zioan barrutik, ezta? Ezen muturretara heltzen orain bai, orain A eta B izan daiteke erantzuna. Beraz, modu honetan jartzen dugunean, agertzen da A dela X baino txikiagoa edo bardina, eta B dela X baino handiagoa edo bardina. Ez ikaratu, benetan hemen ikasi behar duzuena da kakoa denean borobila igirita eta kortxetea denean marra. Asko jartzen dute horrela, borobil bat marraztuta barrutik. Zuek ere horrela egin dezakezu edo marra edo borobila margotuta. Beraz, hemen ikusi ditugu bi modu, ezta? Kakoak eta kortxeteak. Orain, zer agertuko da? Nahazte bat, kakoa kortxetearekin eta kortxetea kakoarekin. Nola egingo dugu hau? Orain arte egin dugun araua jarraituz. Marra jarri, eta lehenengoko kasuan. Borobila eta marra, borobila eta marra. Hor dago A eta B. Eta bigarren kasuan, bardina baina alrebez. Marra eta borobila. Listo. Nola irudikatuko dugu hau? Seguru. Badakizuela goiko araua jarraitu, baina jarri ingo dut. A da X baino txikiagoa, bakarrik txikiagoa zegaitik kakoa dugulako hor. Eta B da X baino handiagoa edo bardina, zergaitik kortxetea dugulako. Azkenengoa, berdin. Hor ez dago inolako arazorik. Hemen, alrebez, ez da, zetako Ak orain kortxetea du eta Bek kakoa. Listo, Ez ikaratu. Sei zen hartzen dute honek? Lehenengoa da tarte irekia. Ikusten dugunez, irekita dagoelako, ez da, borobila irekita dago. Bigarrena da tarte itxia.
marrakin itxi egiten dugulako tartea. Eta honek biak izango dira tarte erdi irekiak. Parte bat dutelako irekia eta bestea ez. Orain ikusi ditugunak izan dira tarteak. Badakit fitxaren goian jartzen duela tarteak eta zuzenerdiak. Oraingoan tarteak bakit ikusi ditugu, irekia itxia eta erdi irekia. Eta orain ikusiko ditugu, zuzenerdiak. Lehen esan dudan moduan, ahalik eta zehatzen azalduko dut. Orain, zuzenerdietan gaude. Zer da zuzenerdia? Bueno, hemen agertzen da infinito, ezta? Ez ikaratu, infinitoa da zenbaki bat oso handia. Zelan adieraziko dugu hau? Kakoa, hor dago, orduan, borobila. Eta infinitoa da eskumarantz, zergaitik positiboa delako. Zer da infinitoa? Zenbaki oso handi bat. Ez dakigu norarte helduko den. Hau, egin dezakegu horrela, bueno, infinito arte. Baina, askoz politago gelditzen da, marra txiki batekin. Honek adierazten du, hemen, plus infinito agertzen dela. Bigarrena, kakoekin jarri badugu, orain kortxeteekin agertuko da. Kortxeteekin marra bat, eta infiniton arte, plus infiniton arte. Nola adieraziko dugu orain? Era honetan, x-ek du balio hau, ezta? A baino handiagoa infiniton arte, orduan, lehenengoko partea jarriko dugu bardin, esan dugu hau beti agertzen dela horrela, ezta? Orduan, x da handiago A. Eta listo. Ez dago tarte bat, hemen ez daukagu hemen B. Beraz, X ez dago A eta B tartean. Dago Atik infinitor arte. Behan segertatuko da, bardina, baina hemen bardin daukagu, tarte itxia delako. Zer egingo dugu orain? Hemen agertzen bada plus infinitora, orain jarri behar dugu negatiboa. Infinitoa negatibora doanean kakoarekin eta infinitoa negatibora doanean kortxetearekin. Lehen gezia eskumara joaten bazen, orain norantza joango da, eskerrera. Ak tarte irekia kakoa duelako eta ak tarte itxia kortxetea duelako. Nola jarriko dugu hemen? Erabili logika. Hau, ikas dezakezue buruz, baina erabili logika. X-ek ze balio dauka? A baino txikiagoa, ezta? Lehengo partea bardin, eta X-ek du balioa A baino txikiagoa. Ikusten duzu, ezta? Da justo al revés. Bigarren partean bardin, baina tarte itxia delez, berdinketa jarriko dugu. Ze izen hartzen dute honek? Zuzenerdia. Listo, ikusi ditugu zer diren tarteak eta zer diren zuzenerdiak. Azterketan ez da agertuko A eta B, zer agertuko dira zenbaki. Orduan orain, ariketak zenbakiekin. Aldudan praktikoen azalduko dut. Arinago naiz, etako, teoria ondo ulertu batzue, hau askoz arinago ulertuko duzu. Lehenengoak adibidea da hau, ezta? Ikuste ditugu kakoak, jartzen dugu zuzen bat, eta kakoak direnez, borobilak irekita. -lau eta -2. Nola jarriko dut hau, era konplexuan, ezta? Lehenengoko partea badakizue beti dela berdina, eta orain, erabili logika, non dago X? X dago hemen, ezta? Zuzenak beti esaten dit X-en balioa. X da handiagoa -lau baino, eta txikiagoa -2 baino. Erraz, ezta? Bigarrena, 3 eta 12 jartzen dut zuzena, kakoa dagoelez borobila irekita, kortxetea marra batekin, listo, 3 eta 12. Ze balio du honek? Lehenengo partea bardin itxi, eta hau, hemen daukaguna, da X-en balioa, ezta? 3 eta 12-ren artean, orduan, X da handiago 3, eta da txikiago edo bardin 12. Listo, oso erraz. Ikusi ditugu tarteak, orain beste adibide bi zuzenerdiekin. Bostetik infinitora. Bostek kortxetea dauka. Jarri marra, eta jarri bost. Zergaitik jarri dut bost eskerreko partean? Infinitoa. Positiboa delez, eskumara joango da. Hor dago bost, eta nola jarriko dut hau modu konplexuagoan? Lehenengoko bardina berdin, eta X-ek balio hau duenez, bost baino handiagoa, X da handiago edo bardin, bost. Beste adibide bat. Minus infinito eta 0. Marra jarri, borobila kakoa duelako, eta eskerretara minus infinito delako. Ezta? Lehenengo partea berdin jarriko dut, eta X da txikiago 0. Oso adi, egon adi, hauei, ikurrei. Handiago, txikiago, zer esan nahi du horrek? Zuek erabili logika, beti erabili logika. X-en balioa, geziak markatzen badu, eskerrera doa, 0 dago eskuman, orduan X da
txikiagoa 0 baino. Gogoratu, punta itxiak esan nahi du eskerreko partea txikiagoa dela eta punta irekiak esan nahi du eskumako partea handiagoa dela. Listo. Bueno, ikusi dugu errezena. Tarteak, zuzenerdiak eta ariketa pare bat adibide moduan, baina ikusi duzu ariketa oso errezak direla. Oraingoan, eta bideoa bukatzeko, zailtasuna igoko diet. Ikusiko ditugu tarteak, baina X-en balioa joan daiteke -2tik 5 eta bebai batetik 7. Zer gertatzen da bi tarte agertzen direnean? Bueno, orain ikusi dugu. Bueno, tarte multzoak hauek dira. Ez dute zailtasuna direk. Zuek jarraitu nik esaten dudana eta ez duzu inoiz txartu egingo. Lehenengo tartea jarriko dugu. -4 eta 6. Orain jarri bigarren tartea. 2, 8. Ikusten duzu, ezta? Errespetatu egiten dut distantzia, más o menos, Hemen geratuko litzateke 2, hemen badago -4 eta hemen badago 6, bueno, 2 dago más o menos hortik. Listo. Da orain, zer esan nahi du honek uk, ezta? U. Hori da, u dagoenean gorantza, orain esaldu zergaitik, u dagoenean gorantza hartzen dut tarte osoa, puntatik puntara. Beraz, honela geratuko litzateke. Eta errespetatu muturretan ditugun ikurrak, goian, multzoa, eskuman, marra. Orain, modu konplexuan jartzen dugunean, jarriko dugu betiko ikurra, eta hartu erreferentzi moduan orain egin duguna. Hemen dago -4, hemen dago 8, orduan, X da handiagoa -4, txikiagoa bardin 8. Beste adibide bat, eta apur bat zailagoa. Jartzen dugu lehenengoa. Jartzen dugu bigarrena, ikusten duzu, ezta? Errespetatu dugu, non jarri dugu 5. Eta orain, hartu tarte osoa. Zer gertatu hemen? Hor ez daukagu baliorik. Orduan, egingo dugu modu konplexua beste era batean. Hemendik ona eta hemendik ona. Bi tarte. Jartzen dugu betiko ikurra, X da handiago bardin -2, txikiago bardin 5. Bigarren partea, U, ikusten duzu, ezta? Jarriko dugu U hor moduan. X da handiago 5 eta da txikiago edo bardin 7. Zer gertatzen hemen, azalduko dut beste gauza bat. Zer gertatuko litzateke kasu hau izango bagenu. -2, 5, U, kortxete, U, kakoa, 5, 7. Kasu bardina, bai hemen kortxete daukagu. Orduan, hemen jarriko genuke horrela, ezta? Egon adi, horrela agertuko balitz, hemen tarte itxia honek tarte irekiari irabazten dio. Orduan, hau, itxita egongo litzateke, eta osorik izango zen marra bat. Badakit apur bat zaila dela azaltzen ari naizena, bai, egon adi, horri, tarte itxiak irabazten dio tarte irekiari. Beste adibide bat ikusiko dugu apur bat zailagoa. Zer gertatzen hemen, U daukagu bera bekira, ezta? Zuek egin orain arte egin duguna, lehengo tartea, bigarren tartea. Zer esan nahi dugu U honek? Tarte hau hartuko dugula. Bakarrik kointziditzen duten puntu. Kointziditzen, kointziden, parkatu. Orduan, hartzen dugu hau, elkarrekin dauden puntua. Eta da, hau. Jartzen dugu tartea, orain, X da handiago edo bardin 0 eta handiago edo bardin 4. Zergaitik handiago edo bardin hemen badaukagu tarte irekia? Hemengo tartea itxia delako. Eta hemen gertatzen da bardina, hemen ez dugu tarterik, orduen. Tarte itxi honek irabazten dio tarte ireki honi. Horre itxi da hemen tarte itxia. Lehen hemen zer azaldu dugu? Bardina da. Tarte itxiak irabazten dio tarte irekiari. Eta honekin amaitu dugu bideo hau. Ikusi ditugu tarteak, zuzenerdiak eta ariketak. Problema non dago? Problema dago ikusi dugun azkenengo diapositiban. Zer gertatzen dago? Tarte itxia, tarte irekia nok irabazten du? Adibidat jarriko dutea argiago gelditzen den. Imaginatu, goazela, zapatuetan egiten dugun irakurketa batzar batera, ezta? Eta nik eramaten ditut Harry Potterren liburuak, zeintzuk eramango ditut? Eramango ditut 3., 4. eta 5.
eta nire lagunak eramango ditu lehenengoa, bigarren, hirugarrena, laugarrena eta bosgarrena. Orain, eskatzen digute, da esango digute, eman dituzuen Harry Potteren liburu guztia. Baina, karo, nik ez dute ekarri lehenengoa eta bosgarrena. Baina nire lagunak bai. Orduan, nire lagunaren lehenengoak eta bosgarrenak betetzen ditu nik utzunean ditudan biak. Orduan, ze liburu emango dizkiot eskatu didanari? Ba, lehenengoa, bigarrena, hirugarrena, laugarrena eta bosgarrena. Hori da elkarketa tarte bat, eta hori da logika non tarte itxiak irabazten dion tarte irekiari. Ulertu hau ondo, ez bada ondo ulertu lasai, behar bada igual beste bideo baten, igoko dut, edo hurrengo puntuko azalpenean azalduko dut oztabe, zuek pentsatu eta egon lasai. Eta, bueno, praktikatu, venga!